Jose Luis Bilbao Egurenek Bizkaiko ahaldunaren karguaren zina egin du astearte arratsaldean Gernikako arbolaren azpian. Bere hitzaldian, Jose Luis Bilbaok 2011-2015 urteetan jarraituko dituen ildo nagusiak aipatu ditu, EAJ-PNV-ren hauteskunde programan azaldutakoak hain zuzen. Izan ere, alderdi hori izan da gehiengoa lortu duena maiatzaren 22an egindako foru hauteskundeetan botoen 28,06%arekin Bizkaian. Lehenik aldun nagusiak azpimarratu nahi izan du garai berriak hasi direla eta bakerako behin betiko aukera izan daitekeela. Amaitzeko, Jose Luis Bilbaok aldundiaren datozen 4 urteetako gobernu ekintzan nagusi izango diren 10 ardatzak laburbildu ditu, horien bitartez Bizkaiak aurrera egin dezan. Akordioak, enplegua, jarduera ekonomikoa sortzea, ezagutza, teknologia eta berrikuntza, inbertsio publikoa, iruzurraren aurkako borroka, herritarren parte hartzea, doitasuna, solidaritatea eta zintzotasuna eta gardentasuna.